gurekin Telmo 6000 izango dugu, Batio enpresako zuzendari finantzieroa, finantza arduraduna. Eta, Batio enpresatik dator, berein proiektua zitzik egitea. Lehenengo, eskerrak emanei nioke, ekitaldia antolatzen lagundu diguten, Miramon enpresa digitalari, Erlanik udalari, Berri alkaldeari eta Kodezintas enpresari. Badakizue, ekitaldi hauek Betor izena daukatela. Betor deitzen digu etorkizuna ekarri nahi dugulako. Nahi dugulako etorkizun hori datorrena, alik eta lasterren guregana ekarri, ez? Eta horregatik esaten dugu hori, ez? Betor etorkizun hori, eta hori moldatzera datu zena. Telmo 6000 esan bezala da zuzendari finantza arduraduna, Batio enpresa, eta baita ere negozio garapena arduraduna. Telmo Deustuko Unibertsitatean ikasi zaban, enpresagintza, eta aurrez beste hainbat konsultoren enpresetan ibili da. Batio proiektua bera, Patxi Etxebeste jarri zuen martxan, 2008an, no? Bueno, 2008an, baina enpresa 2010an. Eta bere helburua zen, domotika arloa hainbat proiektu interesgarri zauzkan buruan, eta horiek garatu eta horiek publikoari ematea, ezta? Eta bideo horretan, lehenengo pausoa da, orain esku artean daukaten produktua, Batio izenien barruan sartzen dian produktu pakete hori guzti hori, ez? Momentu honetan etxeko temperatura, elektrizitatea, orokorrean konsumoa osoa kulturatu alizateko tresna eta aplikazioa. Iruditzen zaik garai bateko domotikako produktuekin alderatuta, nire probatzen nahi zuen urte asko domotika nolakoa esan, nahiko komplexua instalatzeko, instaladore bat, garestia, ez da zer bazan, eta iruditzen zaik gaur egungoak nahiko aurreratuta datozela, zentzu horretan, eta hortaz konbentzitu nahi gaitu Telmok. Eta gainera, orain komentatzen ginen bezala, garapena bai hemen egiten da, eta produzioaren zati handien ere hemen Gipuzkoan egiten da. Eta besteria gabe, bide emango dugu bere proiektua azaltzeko, eta bukaeran galdera batzuk egiteko aukera. Eta, bueno, pentsatzen dena zantzula. Bakian, ungetezke ze oso egin dutzu enpresaren laburbera. Bueno, gure aurkezpena jarriko dut. Bueno, arratsaldean derai, eta eskerrik asko nire etortzeagatik, ez ziur nago beste gauza batzuk egin zenezaketela gaur arratsaldean, baina, nire etortzeagatik nintzutera, beraz, mila esker. Eta mila esker baita, Miramon enpresa digitalari, Kodezintaxi, Berriari eta Erronari baita, eta Erronik udalari gaurko antolakuntzaren gatik, ezta? Batio hau da gure enpresa, nork ezagutzen du Batio? Hemen aurpegiren bat ezaguna egiten zait. Ondo. Azteko, laburpentso bat edo fitxa txiki bat ez enpresatan, enpresari buruz egiten ari garen jakiteko, entxorra bera. Garik esan dugun bezala, enpresa hau Patxi Etxebestek sortu zuen, duela 4 urte. Gu Donostian gaude, markatu, ez dut denbora gehiagiztan orkestana prestatzeko orduan ostatu inoiz ez daude, baina pentsatzen dut enokuru ez den dugula ez da, gehien goek eta ere euskatzen dut orkestana. Orduan, esan bezala, gu Donostian gaude, Miramonen, hor Big Berlanean Alemanian, 8 pertsona gara, hementxe bertan, hemen dago beraz beste Batioko pertsona bat, hor zuen artean eserita. Eta, esan bezala, 2010 urtean hasi zen enpresa. Zeinekin lan egiten dugun, edo zeinekin lan egin dugun orain arte, Indigo horrekin, telefonik kanpaina bat egiteko, gero kontatuko iztuet. Baita Plug and Play Tech Centerekin, ezagutzen da aldunak baitek Plug and Play Tech Center. Hau, Silicon Valleyko azeleradora bat da, hemendik atzeraztiren adibidez PayPal edo Dropbox baita. Bereekin akordotxo bat dago, lehen urtean bereekin egon ginenan, eta
aztarnatik dugu. Eta gero aurten hasi ginen, Leroy Merlinekin lan egiten, han saltzen, eta baita ere Amazonekin. Gero kontatuko dizuet historia goitan. Eta, bueno, nola sortu zen? Batioren ideia, hemen daukagu Patxi, Patxetxo beste gure zuzendaria. Eta da, Patxi, karrera bukatzerakoan, berak ingeniaritza egin zuen, eta karrera bukatzerakoan, enpresa bat montatzeko edo sortzeko aukera izan zuen, eguzki energia edo energia solarraren arloan, eta han egon zen, ez dakit, 5-6 urteetan lanean. Eta, denok jakingo duzun bezala, 2008an lege aldaketa bat egon zen, ezta? Gogoratzen atzeate. Nola, energia solarrak, dirua multa bat zituen, baina gero ja moztu zituzten. Orduan, klaro, sektorea porrota izan zuen. Eta hasi zen Patxi betxatzen, zer dengo abentura edukizaket, ezta? Enpresa arloan eta. Eta orduan izan zen hau pentsatu zuenean, ezta? Energia garbiena ez dela era garbian sortzen duguna, baizik eta kontsumitzen ez duguna. Hori da, egon daiteken energiarik garbiena. Eta, horrekin hasi zen pentsatzen, zer egin zaizaken, etxean energia nolabait aurreztu izateko. Eta, horrekin hasi zen, Big Berlinera juntzan proiektuarekin, ze, merkatuan estatu zuen, eta ez zuen horrelako inongo soluziorik ikusi. Eta horrekin hasi zen lanean, eta hori, Big Berlinera juntzan, gero ja lehenengo prototipoak egin zituen, entxufe eta baina, klaro, hori 2008 urtean izan zen. Pentsa, iPhonea no sortu zen, no atera zen merkatura. Gogoratzen atzeatek. 2007an estatu batuetan, baina Espainiara 2008an iritsi zen. 2008ko bigarren semestrean zen. Orduan, klaro, orduandik onera, gauztak asko aldatu dira. Gauzten interneta edo Internet of Things deritzona, orduan ez egon oso garatuta, orain garatzen hasten da, ezta? Orain, gutxinaka, gehiago ikusten ari da, baina momentu horretan ez egon oso garatuta. Orduan zer geratzen da, enpresaren sorreratik, enpresak produktua merkatuan jarri den arte, teknologia eta gure eguneroko bizitza asko aldatu dela. Duela 5 urtez ginen WhatsAppakin egun oso bat, ezta? Eta gaur batzuk horrela gaude. Orduan, teknologia arloan gauzak asko aldatu dira, eta horrek suposatu du, ideia edukiztunetik, Patxik ideia edukiztunetik, produktua merkatuan jarri arte, ere adaptazio asko egin ditula. Eta, energia edo energia kudeaketa enpresa bat sortzeko ideiatik, azkenean Internet of Thingseko enpresa bat sortu duela, eta gainera domotika arloa zentratuta. Azkenean guk egiten duguna da, domotika internetera konektatu, ezta? Gure etxeak internetera konektatu. Normalean, atzerrian godenean, eta badakizte pitch hauek egin behar ditugunean, itzaldiak, ordu bete bizaldiak ordez, normalean 3 minutu bizaldiak egin behar dira, inbertsorean horrean, eta horrezaten duguna da, normalean gauztak azkar ulertzeko edo azkar esateko zer egiten dugun, esaten dugu, etxe normalak, etxe alimentsu edo inteligentetan bihurtzen ditugula. Hori da ideia nagusia. Baina zer da ratio, edo zer montzen egiten da batiokin. Batiokin, orain, bi gauza egiten ditugu. Argindarra kudeatu eta beroa kudeatu. Beroa eta hotza. Baina normalean beroa akarrik. Zergatik beroa akarrik? Ideia nagusia. Ideia nagusia. Naiz eta logika bikoitza izan, nahi dut, hotzerako eta berorako funtzionatu, gertatzen dena da, hotzarekin gaudenean, aire gokituarekin gaudenean, baita ventiladoreen ideia eta aurrerago datorren urtean, segurazki, hasiko gara baita, batez ere pertsona azkarren laguntzearekin edo pertsona azkarrak nolabait ondo dagoenera ez jakiteko, ezta? Pentsa, gure amona lurrero egitela eta abisua metan digula, baina abisua zentral batera eman ordez segituan gure mugikorra ere iritsiko ditzakeen.
Baina, bueno, hogetu ulertzeko ez egiten dugun, bideoak arri dut. Sentitzen dut ez dagoela euskeraz, gaztelania ez dela ingelesez bakarrik. ¿Te parece fácil abrir una caja? Entonces podrás sacar todo su potencial al sistema Vatio. Con solo colocarlos, nuestros dispositivos nos permiten en tiempo real tomar decisiones inteligentes sobre nuestra casa, estemos donde estemos. Por ejemplo, ¿te gustaría programar las horas del día a las que apagar totalmente los aparatos eléctricos de tu casa? El stand-by supone aproximadamente el 10% de la factura eléctrica. ¿Qué te gustaría hacer con ese ahorro? ¿Quieres saber cuánto y cómo consume tu casa? ¿Compararlo con otras casas y recibir recomendaciones de eficiencia energética? Tal vez haya llegado el momento de que tu viejo frigorífico se busque nuevos amigos en alguna página de contactos. ¿Te gustaría controlar desde tu móvil la temperatura de casa? Sería una pena que el frío estropease esa noche romántica que tan... ¿Te parece fácil abrir una caja? Entonces podrás sacar todo. ¿Te parece fácil abrir una caja? ¿Te parece fácil abrir una caja? Entonces podrás sacar todo su potencial al sistema Vatio. Con solo colocarlos, nuestros dispositivos nos permiten en tiempo real tomar decisiones inteligentes sobre nuestra casa, estemos donde estemos. Por ejemplo, ¿te gustaría programar las horas del día a las que apagar totalmente los aparatos eléctricos de tu casa? El stand-by supone aproximadamente el 10% de la factura eléctrica. ¿Qué te gustaría hacer con ese ahorro? ¿Quieres saber cuánto y cómo consume tu casa? ¿Compararlo con otras casas y recibir recomendaciones de eficiencia energética? Tal vez haya llegado el momento de que tu viejo frigorífico se busque nuevos amigos en alguna página de contactos. ¿Te gustaría controlar desde tu móvil la temperatura de casa? Sería una pena que el frío estropease esa noche romántica que tanto promete. ¿Quieres que si pasa algo raro en tu casa, como que se vaya la luz, te llegue una alarma por email? ¿O prefieres un aviso cada vez que tus hijos enciendan la tele a la hora de estudiar? ¿Todavía en la oficina a las 2 de la mañana de un viernes y prefieres que tus vecinos cotillas piensen que has montado una fiesta? La simulación de presencia tiene este y muchos más usos, como prevenir robos mientras estás de vacaciones. Las posibilidades que ofrece nuestra solución de software y hardware para hacernos la vida más fácil son tantas como imaginación tengamos. Vatio convierte una casa normal en una casa inteligente. Elkarrizketa bat baldin bada gure artean, ezketa zali bat baino, Azko zerosoago da guztiontzat eta divertigarriagoa. Bueno, guk azken finean, guk azken finean, orduan, hardwarea eta softwarea egiten dugu, bale? Enpresa askok, sektore honetan, momentu honetan, egiten dute bakarrik softwarea edo bakarrik hardwarea. Zergatik egiten ditugu bi aldeak guk? Pentsatzen dugulako horrekin flexibilitatea lortzen dugula eta baita ere eskabilitatea. Eskabilitatea enpresaren produktu portfolioa handiago egiteko zentzuan. Baina zergatik. Claro, pentsa guk bakarrik hardwarea egingo bagenu. Hardwarea oso politiko genuke, oso ondo, primeran, baina gero hardware hori kudeatzeko nolabait plataforma bat behar da. Bale, orduan, nik azten baldin bana ez da lau hardware jartzen baldin baditun merkatuan jarritugun bezala. Gero, beste 5garren edo 6garren hardware bat jarri baldin badut, plataformari prestatu behar dugu horretarako. Claro, horretarako, beste enpresa batekin hitz egin behar baldin badugu, beraiek egin dute garapen oso eta bat, horrek denbora eramaten du eta baita ere diru asko. Eta gero aparte, hardware horren eta hardware eta softwarearen arteko integrazioa beti ez da inona. Gure kasuan, eta hor dago Julen, gure departamentu teknikoan dago,
Eta, klaro, gure kasuan, softwareko jendea eta hardwareko jendea gela berdina daude lanean. Orduan, aurkiari buelta eman eta hardwarekoak softwarekoekin daude hitz egiten. Orduan horrek ematen digu askatasun asko lanean, edo zein aldaketa egiteko orduan, eta bueno, azken finean, kapazitatea handiagoak teknologia arloan. Zer pentsa, produktu hau, gero ikusiko dugu nola saltzen dugun, baina bai saltzen dugu dendetan, zuzenean erabiltzaileari, baina beste kanal bat enpresa elektrikoak edo telekomak dira. Orduan, enpresa elektriko edo telekomak honelako produktu bat kapazitatea handiagoak teknolobateko soluzioa behar dute. Ez dute behar produktu bat eta listo. Hauek agian hasiko dira bakarrik energia kudeatzeko sistema batekin, baina datorren urtean segurazki segurtasuna eman beharko diote beraien bezeroei edo ez dakit, edo zer gauza, ezta? Orduan, horrelako integrazioak azkarra egin altzateko eta bestero handia hauei erantzuna azkarrak eman alizateko horrelako estruktura bat eman bazpaio enpresari. Eta, bueno, pixka bat ikusteko nolako apagarriak ditugun, hasiko gara banak ikusten, ezta? Hemengo hau gate izena du, gate edo, azken finean hau zentralita bat da. Hemen barruan dagoena, mini PC bat da, Julenek asko zobetu jakin du, eta Linux batekin kudeatzen da. Orduan, honek ematen diguna da, konexioa etxea eta gure telefono mugikorraren artean. Azken finean beste dispositibo guztiak egiten direna da honera konektatu, eta hemen konektatzean, gero gure mugikorretik edo gure ordenagailutik apagada honetara konektatzen dira. Orduan, hortik sartzen gara etxean sortzen dugun sarera. Hori gero ikusten dugu baita gara. Orduan, ikusten duzuen bezala, gate hau, zeakin dator, pantalla batekin dator, orduan, hortik kontrolatu daiteke sistema osoa, baina baita ere gure telefono mugikorretik. Zergatik egin gure horrela, gateetik posible izatea sistema kontrolatzea, hau horretorren ez dakiten. Pentsa, agian bihar, zure telefono mugikorrak ez duela funtzionatzen, edo bateria gabe zaude, edo nek zerbait, agian seinalea moztu dizute. Orduan, claro, nola da posible, kriston sistema izatea etxean, adibidez, entxufeekin eta horrein ikusiko ditugula, baina, claro, nik entxufe bat deskonektatu baldin badet, bende telefonotik, eta gero telefonotik gabe baldin banago, nola konektatuko ditu berriro. Lio bat da. Orduan, badazpada, honako jarrien denuen. Eta gero, behin zentralita hori daukagula, beste apagailoak jartzen hasten gara. Orduan, adibidez hau termostatu bat da. Zuen etxeetan, zuen artean, zeinek dauka termostatu etxean? Termostatu hau, izango litzateke orain dako ez duten termostatua hartu, kendu eta hor jarri, oso erraz egiten da. Azken finean, termostatuak etzen dugunean, bi kable iristen dira arean, direla, kalderara juten direna, orduan bi kable horiek termostatuan sartu, pilak jarri, eta kitxo, eta prest dago. Orduan, termostatua ere egin genuen pentsatuz. Claro, oso ondo dago, telefono mugikorretik, ordenadoretik, gatearen pantailatik eta guztitik kontrolatzea termostatua, baina, claro, berogailuak zerbait nahiko sensibleak dira, etxe batean, pentsa, amonakin biztitzen baldin bagera, hori nahiko abitora da gure artean, claro, geratu dut da, amona ez dindula kalefakzea jarri etxean dagoenean, eta altza egiten du, nola baita hau, konpondu behar da, ezta? Orduan, hemen nik uste dezuten gurpila, edo borobila, gurpiltxo bat da. Orduan guk orokorrean, etxan gaudenean ikusten duguna da, ze temperaturan gaude, kasu honetan, 70 gradu Fahrenheit, eta gurpila giratuz, beste, guk nahi dugun temperatura jarriko genuke. Eta orduan, berogailuak martxan jartzen dira edo itzaltzen dira. Horrela, hain horrez. Baina gero ere, mugikorretik egin dezakeguna da, ni horrentxe bertan, nire mugikorra hartu eta ikusi nire txan, ez dakit 18 gradutan dagoela bidez. Esan gondok ez jola, duela, mendik ordu beteran egon gara ez, jarriko dut, 20 gradutan egoteko. Eta hori, etxean egon behar ez den, egoteko behar gabe. Gero hemengo hau, hor eskubitan dago zutera, hori bat deitzen diagu. Eta bat zea da, energia monitore bat.
Zer da energia monitoreo bat? Bueno, honekin jakin dezakeguna da, gure etxean zenbat argindar kontsumitzen ari garen oraintxe bertan. Eta nola egiten dugu? Hau jartzen dugu kuadro elektrikoan, denok daukagun etxean, eta pintza batzuekin kableak hartzen ditugu, baina ez dago inongo kontaktu fisiko beharrik. Hori magnetismoaren bitartez doa. Orduan, oso eraz jartzen da. Ez da argiak kendu behar, ala ez hori kuadro elektrikoan jarri, hiru pintza jartzen ditugu eta orduan hiru zirkuito ikusten ditugu. Normalean esaten duguna da, hartu zirkuito orokorra, eta gero beste bi zirkuito, orokorrearen gainean zenbateko portzentaiaren jakiteko. Eta gero horrekin zer egiten dugu, klaro, oso bada guk orain daukagun kontsumoa ikustea, baina hortaz aparte kontsumo horiek gero gordetzen goaz. Orduan big data bat sortzen dugu, eta gero erabiltzaile guztien artean, hasten gara datuak konporatzen, badakigu baita, zenbat jende bizi den etxe hortan, zenbat metro karratu dituen, eta nun dagoen etxea. Orduan, horren arabera, estadistika batzuk ateratzen dira, eta hortik gero, gomendio batzuk ematen zaizkio erabiltzaileari bere kontsumari buruz. Egian zu bizitzea, 60 metro karratuko etxe batean, eta bi pertsona bizitzeate, eta ez dakitu X kontsumitzen duzu, eta zuk etxe berdin batean, pertsona berdinekin eta herrialde berdinean, bi X kontsumitzen duzu, orduan zerbait ez da oso ondo zure etxean, ezta? Hori da honen ideia. Azken finean, tontakeri bat dirudi, baina nik beti esaten dut daudela kotxean godaztenean bestela, ezta? Gaur egun, kotxe destentillo bat baldin badaukagu, 160 goazta autopista batean, eta normalean ez gara konturatzen. Baina, klaro, velozimetro bat bikiratzean, eta kontrolatzen geranean, zenolako abialdura dara magun, ezta? Hemen gauza berdina da, bestela egin etxean dena daukagu piztuta, edozein motako aparagailuekin eta baina ez gera konturatzen hor desperditzio asko dagoela. Eta hori da, honen atzan dagoen ideia. Eta gero azkenik hau, pot ditzen diogu. Hau, entxufe bat da, badirudi entxufe normal bat dela, orduan, gure etxeko edozein entxufetan, entxufe jartzen dugu, eta horren gainean nahi duguna konektatzen dugu. Pentsa bat, telebista, edo lanpara bat, edo zer gauza. Zer hortzen dugunekin, alde batetik, aparagailu horren kontsumoa jakiten dugu, beraz, lehen bestela, beste batakin bestela, baina hortaz aparte, itzal piztu eta itzali dezakegu baita. Entxufea aktibatu edo desaktibatzen dugu. Orduan hau, adibidez, badago jendeak erabiltzen du da, batzuk badozkate urbero gailuak, batzute, tipiko deposito hauek, entxufatuta daudenak, eta egun oso daude entxufatuta. Orduan, egun oso entxufatuta eduki ordez, egiten dutena da hau jarri eta programatuta utzi. Orduan, nahi duten ordutan, bero urbera dukaten, eta bestela, hotza dago, eta ez dute inolako energia kontsumitzen. Eta aldi berean, ni hemen egon daiteke, eta etxeko lanparak pizten eta itzaltzen hasi. Hau batez ere etxetik kanpo gaudenean, adibidez lehenko astean kanpoan nengoela, hori egin. Baina hori egin nuena izan zen, aste bakoitzeko egunerako programazio desberdina utzi. Ordu desberdinetan argiak piztu eta itzaltzeko. Orduan, lapurretak eta direla, nola baiteko simulazio egiten dugu, lapurrek pentsatzeko norbait bizti dela hor eta norbait dagoela horrenik etxean, ezta? Eta gero, gure sistemaren beste gaitasun bat, aparagailuen artean alertak bidaltzea da. Eta hau da, adibidez, kuadro elektrikoan daukagun bat hori, horrek, kontsumo altu bat detektatzen baldin badu, egin dezakena da, entxufeari esan mozteko bere kontsumoa. Pentsa, etxean hau dela, ezakit da. Garbile gailuarekin, sukaldea piztuta, plantxa eta ez dakit zenbat goza. Esan, plantxa gutxinez, moztu, ez garbi gailua ditu baino gero. Adibidez. Edo beste, egitugun besta goza bat da, eta gainera hori, erabiltzaile baten ideia bat zen. Erabiltzailenek ez zuen berogailu sistema bat etxean, baina berogailu desberdinak zituen. Berogailuak entxufatzen diren hauek elektrikoak. Eta orduan, oforiztu zitzaion, pertsonani, esan zuen, alerta jarri baldin bai daitezke,
batioko sistemako aparailu desberdinen artean jarri dezagun alerta bat termostatotik entxufetara. Orduan, ez lortu du, kalefakzio sistema bat montatu du beretxean, oso gutxigatik. Izan da, bakarrik termostatoa erosi, eta gero entxufeak erosi. Eta orduan, ja, entxufe, bero gailuak entxufetara jarri ditu, eta dela kontrolata dago, horrela. Baina, bueno, nola budatzen dago, zer dago honen atzean? Ba, bueno, honen atzean, plataforma edo sistema hori litzateke, ezta? Hemen daukagu gure etxea, edo zeinen etxea, nire etxea adibidez, eta hemen daukagu geita, goratzen zeate, geita dela zentralita. Zentralita honera, bat, pod eta termika jartzen dugu, ezta? Termostatua jartzen dugu konektatuta, Zigbee bitartez, Zigbee da Bluetooth antzeko protokolo bat. Aririk gabekoa, orduan instalazioa oso beso egiten da. Etxan ez dugu inolako beste beharik, eta gero geita internetera konektatzen dugu. Internetera konektatu dezakegu, bai kablearekin, zuzenean routerera, edo bestela wifi-arekin. Eta baitarik era honen lan egiten, 3G konexioekin lan egiteko. Batez ere pentsatuz, oporretako etxetan eta horrelako lekutan, ez? Agian, nik oporretako etxe bat baldin badokat, ez nago prest, hilabetero 30 euro ordaintzeko edo 40 euro ordaintzeko ADSL bategatik, ezta? Orduan, klaro, azken fina nola gure datu volumena oso txikia den, ez da gaude bideoak bidaltzen, ez gaude argazkiak bidaltzen, inolako informazio paketa hondirik bidaltzen, 3G konexio oso txiki batekin, hau kodeatu izan dugu. Orduan, egiten duguna da, gehieta hau, VPN baten bitartez, gure lainora konektatu, gure lainoa Amazonen dago, eta hori datu guztiak gortetzen dira, eta liberean konexio ematen diagu erabiltzaile bakoitzari bere etxera. Hortan, edozein erabiltzaile, konektatzen da bere mugikorretik, gure sistemara, eta hortik gehitera. VPN-a da, segurazki hemen zauden gehienok, nik baino askoz gehiago dekizute, zen finantzako ez dakit egiarek, baina VPN bestentzat konexio mota seguru bada. Orduan honekin ere zer lortzen dugu. Zergatik jartzen dugu gehit bat. Bestela, jordatu gehitzatekena da, apagailu bakoitza internetera zuzenean konektatu beharko genukela. Orduan, konexio bat baino gehiago eduki genuke internetera etxean, eta segurtasunaren aldetik baita, gertatzen dena da, wifi bat, esan didatenez, nik ez dakit, ez naiz hacker bat, baina esan didatenez, ia edozeinek hackeatu dezakela wifi bat. Orduan, lehenengo, hemengo hau hackeatu beharko luke, hacker batek, geitera iritsi, eta gero geitean beste urrengo apagailuetara iristeko, han sortzen dut sarea ere hackeatu beharko luke. Orduan, segurtasun asko lortzen dugu honekin. Agian termostatu baterako ez da garrantzitsua, argindarra kontrolatzeko ez da garrantzitsua, baina pentsa urrengo aparailua baldin bada, zerradura elektroniko bat, nahiko zer izan daitek ez da, zerradura batera, edozein hacker iritxalizatea. Orduan hori da egiten duguna. Eta beste aldetik, hemen egin dezakeguna da, lehen esan dizuten konpainia elektrikoei eta bat, informazioa bidali. Beraien bestorak baldin badira, agian konpainia handi hauek nahi dutena da, nahiz eta gero informazio hori esaldu, gutxienez bai jakin jendeak nola erabiltzen duen bere energia. Ze orain arte, beraiek dakiten bakarra da, zenbat energia kontsumitzen den eta ze ordutan, baina ez dakite ze aplikazio ematen zaion. Orduan horrekin ere beraiek, merkatuari buruz ere askoz gehiago jakin dezakete. Eta, hau bakarrik hasiera da, baina pentsa, aurrera goin daitezken gauzak. Esan dudan bestela, entxufeak ditugu, ezta? Eta orduan, entxufe bat, gure sisteman jartzen dugunean, lehenengo aldiz konektatzen dugunean, esaten dugu, entxufe hau pod hau jartzen ari zera, baina pod hau zertarako dakaztu. Telebistarako, lanparako, garbira jorentzat, ala zertarako. Orduan hor jartzen da, zertarako da. Orduan, pentsa, eroski badakila, zuen etxean garbigailu bat dagoela eta zenbat kontsumitzen duen. Eta garbigailu honek 10 urte ditu.
hori ikusita, ez dela egin dezake, eroski Amazon edo zinez, zineteke. Claro, nik garbigailuak sortzen baldin baditut, eta baldin badakit nolako kontsumoa daukan oraingo garbigailu batek, email bat bitatzen dizut eta esaten dizut. Beste garbigailu berria erosi, eta agian 2 urteetan edo 3 urteetan energia aurrezten duzun energia horrekin beste garbigailu, garbigailua ja bakarrik ordaintzen da. Orduan informazio guzti hori ere hor kudeatzen da. Eta bueno, inpaktua gure inguruan. Ezagutzen dut zuen kanpaina hau. No te veas Alemania.com. Aizten batek ezagutzen zuten. Bueno, da, eta zein kontatzea. Bueno, izan zen kanpaina bat, ez duzunak ezagutzen. Gogoratzen zerate, 2012 urtean, gutxi gora bera, batez ere maiatza aldera, hasi ziren berri asko, esanez, Alemaniatik enpresa asko zetozela gure Euskal Herriko ingenieroen bila, ezta? Zeran, ingenieroak falta ziren, hemen, lana dagoen bestela dago, denek dakigun dagoen, eta orduan ere ziren, klaro, jende pila eramaten. Zer goratzen da, gure kasuan, startup bat izatean, klaro, gure kaptazio jendea lortzeko kapazitatea ez da handia. Zer, azken finean, estatu batean lan egitea, bere arrizkoak ditu, eta orduan, bado jendea nik bezalakoa, eta hemen dauden beste batzuk bezala, nahiko txora gaudenak, ez da, estatu batean gauaz, eta postik, eta primeran. Baina beste jende asko bat ikustute ez dela honetan sartzen. Orduan esan genuen, oso dago jendeari dela Alemaniara juten lan honbenen bila, baina hemen ere badago lan, ez da? Orduan etorri zait beste batiora eta saiatu gurekin lan egiten. Eta bueno, gure Breaking Moldseko lagunekin kanpaina hori genuen, ez da? Bueno, egin zuten, zen ni horrendik ez nengoen bation. Osa, ni kanpaina egin sortu nintzen. Baina horre izan zen. Horrela, kasu desberdinak jartzen ziren, adibidez, por ir a la neta solo no sería lo mismo. Ateratzen ziren kasu desberdinak, hemengo pertsonenak, esanez, ingeniero euskaldunei, zaitez alku Alemania junz, azten nire lagunaztea, eta azperik gustatzen zait, barretara jutea. Edo gustoko duzurekin surfeatzera jutea, zaitez Alemania junz, bestela bakarrik marko nahiz da. Beti zaitzen gara gauzak gure pixka batek egitea, ezta? Eta, bueno, honelako inpaktuak egiten saiatzen gara. Eta gero ere, inpaktuei buruz baita jarret guk egiten duguna da aldugun guztia hemen fabrikatu. Sektore honetan ere, gauza gehienak Txinan egiten dira, eta guk ere gauza batzuk Txinan egin behar ditugu, bestelako usteak ez dira posibleak. Baina saiatzen gara hemen egiten, adibidez lehen esaten dizun, plastiko guztiak hemen egiten dira, Usurbil eta Zertzartean. Gero termostatoa ere Irunen egiten da, beste elektronika Zaragozan egiten da, eta azkeneko montajea eta baita, eta testeoak eta bar. Beti saiatzen gara hemen gauza egiten. Eta, bueno, Salmente Bion, edo kanalei buruz esan ditzaguna da, esan dizuet lehen, horretu dizuet. Azken finean, gu bi kanaletan lan egiten dugu. Edo lan egiten saietzen ari gara. Batean sartu gara, hemen sartu gara, baina beste honetan ez dela sartu gara hendik. Egia esan orain patxi dago, Holandan dago, honetan, justo, feria batean. Orduan, hemen bi estrategia daude, edo estrategia bikoitzaren batetik ez da. Alde batetik, erabiltzaileei zuzenean iristea retail baten bitartez edo denda kateen bitartez, eta beste batetik dago elektrizitate konpainia edo telekomen bitartez iristea. Eta esakon zuten, baina Ibernorak adibidez zertarako nahi du horrelako sistema bat, jendeak energia horrezten baldin badu, zen lorakago negozioa da bera entzat. Norbaitik uretzen zailo nondik jun daiteken? Gutxi gora bera,
izan daiteken beraientzat hor negozioa. Kasu honetan, badakizuen bezala, duela urte gutxi arte, merkatu elektrikoa oso monopolizatuta zegoen, eta batez ere, provintzia bateko etxe batek bakarrik provintzia horretan lan egiten zuen enpresakin kontratatu zezakin bakarrik elektrizitatea, edo argindarra. Zer gertatzen da, horrein merkatu eriki dela, eta konpetizazio da beraien artean. Orduan, honekin lortu nahi dutena da, nolabait besteroa beraiekin ditzea. Hau, konpainia telefonikoen berdina, egiten den berdina da. Vodafone, Movistar, Euskaltel eta guzti hauek, zer ditu dute telefonekin. Telefonoak oparitu, edo, oparitzen nolaz baldin badute, saietzen dira beti, nolabait gutxiago ordaintzen, ezta? Beraien besteroak gutxiago ordaintzea telefono bategatik. Oso tipikoa da, torri gurekin, eta iPhone bat izango zu 1 eurogatik, eta iPhone bat bestera libre baldin bada 600 euro dira, ez dakit, ez dakit. Hortan gauzta bera, bilatzen dute. Nolabait, bestero horiek beraiekin hiltzea. Orduan, sistema hauek saltzen dizkiete, baina, konpainia aldatuz gero, sistema honek funtzionatzen uzten du. Orduan hor dago, beraien pentsamentu gara. Eta, salmentei dagoenez, orduan, guk, samestelaren, elgoen emezen samestela, egin genuen lehen gauza crowdfundinga esan zen. Duela, urte, edo urte ez dakit ja, zeta daukat, urte derri gutxi gara bera. Eta, ezagutu altzen duten kampaina, gure kampaina, crowdfundinga. Eta lehen gauza, nork daki zer den crowdfundinga. Crowdfundinga da, horrela errez esplikatzeko. Hau idea amerikana da, amerikana da total. Orduan, gazta da, pertsona batek proiektu bat baldin dauka buruan, baina proiektu hori oraindik sortu ez baldin badu, eta dirua ez baldin badaukat proiektu hori sortzeko, esaten du, nik interneten jarriko dut, eta orkestu dut, hau da nire proiektua. Nik sistema domotiko bat egin nahi dut. Oso ondo. Eta orduan gero, kanpaina hori jende desberdinak ikusten du. Eta orduan ni erabiltzaile bezala, hornoa, tal, indigo gara, eta beste proiektu daude. Hau, bestea, eta batean, batio, eta zer dago. Eta estentzia begiratzen, eta ez gara irudi, eta gustoko dut. Orduan, pertsona horiek gustoko dutenak dirua jartzen dute. Eta beti dagona da helburu bat, diru kopuru bat, helburua dena. Helburu horretara iritsiz gero, egiten dena da, sustatzaileak diru horri jasotzen du, eta proiektua martxan jartzen du. Hori da crowdfundingaren ideia. Azken finean, proiektu bat daukan pertsona batek, dirua ez dauka, merkatura doa, diru hori aurretik jasotzen du, eta gero produktua ondoren ematen du. Orduan, gure kasuan, baina dirua, zen justo kapitala sartu zen momentu hortan, dirua baina dukan, produkzioa egiteko, eta guzti, baina guretzat, gure helburua beste bastan. Gure helburua alde batetik marketinga egitea zen, gure produktua ezagutzera ematea, eta bestetik merkatoren balidatzea edo balidaztea lortzea, ez nik agian ideia oso ona badaukat, baina merkatuarentzat ez da oso ona. Merkatuak ez du nahi. Orduan, hori esaten zona da, produzitzen hasi baino lehen, honen eta diru asko jarri dut, baina aurrerago jarratu baino lehen, ikusiko dut, hau jendeak nahi duena ez. Orduan, gure kasuan, emaitzak nahiko onak izan ziren, $113,000 jaso genituen, eta 24 irreletatik iritsi ziren $113,000 horiek. Orduan gero jende horrek aurten jaso zituzten urtea hasieran gure pak batzuk. Pak desberdinak zeuden, batzuk pak osoa erosten zuten, beste batzuk bakarrik termika, termostatoa, beste batzuk bakarrik entxufeak, eta barrela izan zen. Aurten hasi ginen, urtarrila eta martxoaren bitartean egon ginen produktua bidaltzen, eta horrekin alde berean, lortu genuen izan zen, gure erabiltzaile base edo lehenengo basea. Erabiltzaile guzti horiek gero gure informazio pila bat eman digute. Guretzat produktua merkatuan jartzen genuen lehenengo aldia zen. Orduan, askotan, gauztak ez dabiltz. Primeran, lehenengo gunean.
Orduan feedback asko izan dugu, eta horrekin ere, gera dena hobetzen. Eta gero, aldi berean, ez da gure helburua, baina, gertatu ezan, Amazonek etorri zitzaigula. Amazonek gure produktu ekosistema zelantzan dinean, gure kanpaina, ikusi zuen, kanpaina funtzionatzen zula, eta justu momentu horretan, lehen urtean, ekaina aldean, gutxi gora bera, konstituzun, ja merkatu hau, domotikaren merkatua, baina ja konektatuta, ez? Domotika, internetera konektatuaren merkatua, nola bait, benetakoa bihurtzen ari zela, eta orduan Amazonek hori ikusizko eta segituan hasi zen, beraien vertikala, edo smart homeko vertikala sortzen, eta produktu ezberdinak bilatzen hasi ziren. Eta batean egun batean, kendu email bulegoan, lasai, eta, lasai lanean, eta email bat iristen da, Seattleetik. Eta Amazon, eta ez izango da, eta egin genuen, eta, gure produktua nahi zutela, beraien web horrian saltzeko. Eta, flipatzen kara, Amazon da, eta, oso postik eta baina, mila esker, baina, eta gu, estatu batu dara, oraindik juteko ez dago de prest, oraindik ez dago produktua, industrializazio prozesuan gaude, gainera gero zertifikazioak egin behar dira Europarako, gero hasi zaitez zertifikazioak egiten Ameriketarako, diru asko, ez da momentua, mila esker, baina ez da momentua. Eta berriro, beste email bat, horrengo gunean, eta ez duz eurertu, gure ez dugu. Ez gara ulertu, baina, guk ez dugu ulertu, baina ez duk ez da, ez gaude prest, eta margina hobetu. Eta berriro, eta azkenean beraiek pentsatu zuten, guk nolabait negoziatzen ari ginela. Flipante, horrela. Orduan azkenean oso prestionean utzi ziguten, gure margina oso nageltu zen, eta aurten, bidali genuen lehenengo produktu zaila, esatu batetan, ustailan. Eta, hor dago orain, esatu batuetan, eta dena da, esatu batuetan saldu erizateko, publizitate asko egin behar dela, eta marketinga ere asko mugitu behar da, ezta? Gutxinaka da, baina, hor gaude, eta ez da gutxi. Eta gero bestaldetik ere, hasi ginen aurten, crowdfundingeko kanpaina bukatu ondoren eta produktua jendeari eman ondoren, Leroy Merlinekin hasi ginen lanean, orduan orain Leroy Merlinen daude gure produktuak, salgai. Eta hori izan da, gure salmenta fisiko, lehenengo salmenta fisikoa. Eta, hau ere nahiko lan ematen du, ze badirudi, esaten zu, Leroy Merlin, Madrilera noa, beraiek daukat bidera bat, dena ezten dut, eta listo, eta azten dira Espainia guztia osoan saltzen. Baina ez gero, dendaz denda jun behar da, dendak aktibatzen. Orduan orain hor gaude, denda bakoitza bisitatzen, gure salmentako pertsonak egiten ari da. Baina libera, startupak eranez, nire adibidez, aurten oporretan Portugalera joan izan, eta, Portugaleko bidean horako txetu da, nik pasada naiz. Horita Salamanca. Leroy Merlin dago, hangeldu nintzen, han egon nintzen bileretan, eta gero bueltan, Madrileko egualdea egin eta horrela hori. Gutxinaka, denda guztiak aktibatzen, ez? Eta, horren ere, publizitate gehiago egiten jarraitu behar dugu, gero ere jendea Leroy Merlinera eraman izateko, ez? Leroy Merlinek, nola bait marketinga egiten du, baina gero ere lan gehiago da gure enpresaren aldetik. Kate hauek ez dute dena egiten baizik eta gero ere enpresak nola bait demandari sortu behar du. Eta ere oso ondo produtzen dira gurekin, ez hasi duzkan birkomanian egun ginen, eta mainik ez dakit, bihazetara edo asaltutu gara. Oso pozik gaude da bere egin. Eta, pixka bat bukatzen juteko, sektorea pixka bat hobeto ulertzeko edo sektoreari buruz gehiago jakintzaz desazten. Pentsa, etxe batean azken finean, enpresa pila bat aurkitzen dira, ezta? Enpresa, ikusten zute, adibidez, elektrikak eta gazteak eta telekomak
gero sistema elektrikoak egiten dituztenak, gero entertainment edo telebista, hi-fi eta guzti hauek egiten dituzten enpresak. Orduan, enpresa guzti hauek saiatzen ari dira baita etxetan sartzen eta interneten gauzetan, edo, hor nolabait nire uste hortan sartzen. Orduan, konpetizio hor oso handia da, baina pentsatzen duguna baita, nolabait enpresen arteko kolaborazioa egon behar dela, ez? Bakoitza hasten baldin bada, guratzen zeate gure zentralita, ez da? Bakoitza hasten baldin bada, bere zentralita sortzen, bere protokoloak, guk zibeak egin baldin bagoaz, Philips ere zibeak egin doa, baina beste enpresa bat hasten baldin bada, ez dakit, Bluetootharekin, beste bat Z-Wave, beste bat eta orduan, arazo asko dago egon daitezke. Orduan, sektore honetan orain mugimendu oso handiak daude. Adibidez, eta urrengo saian azazten den zea bat, enpresa batik gertatu da, ez da, Nest. Zautzen zure kaso hau? Nest hau startup bat zen, startup bat, baina, klaro, 80 milioiko kapitalarekin ez. Startup bat. Eta, hauek termostatu bat egin dute, bale? Naiz eta 80 milioi izan, bakarrik termostatu bat egin zuten. Baina, termostatu hau, ez la leche, izugarria da. Baina, gauza da, Googleek ere ikusi duela hemen nolabaiteko negozioa dagoela, ez? Eta ez bakarrik termostatuak saltzeagatik, baina batez ere jendearen etxeetan sartzeagatik eta jendearen informazioa lortzeagatik. Ze Googleek, erabiltzen bat zuten duen sistema bat, konturatu zeate. Batean telefonak esan dizula, zenbat denbora behar den zuen etxera iristeko lanaz daudenean. Baina, zuk nola dakizun nik orain etxera noala. Orain nahi dutena da, segurazki, etxeetan zer gertatzen den jakitea eta informazio gehiago lortzea. Orduan, 1,2 bilioi berekin, orduan zuten Nestengatik, eta Applek ere bere sistema garatzen ari da, eta mugimendu asko daude horrein. Eta guk egin duguna da, esan dizuetan bezala lehen, alde batetik produktua egiten duten enpresak daude, hardwareko enpresak, eta beste batetik softwareko enpresak daude, plataforma egiten dutenak. Orduan, gu saiatu gara hor erdian jartzen, biak egiten. Eta kuriosoa da, lehengo astean, duela 2 astez, nagozti dut, ikusi genuen, orain Nest enpresa hauek, termostato izugarri hori egiten duen enpresak, beste enpresa bat erosi duela. Eta azter egiten duen enpresanek, justo guk egiten duen gauza bat, zentralita. Beraien zentralita, termostatoren barruan dago. Orduan Nestek orain, beste aparagailu bat jartzen bat dugu merkatuan, erabiltzaileak, besteroak, lehenengo termostatua hartu. Bestela ez dauka internetera konexioa, ze hub hori edo konexio puntu hori termostatuan dago. Orduan egin duten izan da, beste enpresa bat erosi, bakarrik hub hauek edo zentralita hauek egin dituztenak, gero beste produktu gehiago egin ahal izateko eta puntu honetara konektu izateko. Eta hau da egiten duguna, Bation. Etorkizunari buruz, gustatuko litzaiguke mundu guztira joatea, gutxinaka hor gaude, idean, kapitala orain ere lortu dugu, marketinga egiteko eta beste herrialdetara joateko eta bat. Eta ez dut gehiago, nire aldetik. Mila esker, eta nahi dazute, hor dago salgai. Eskerrik asko Telmo. Galderen txanda zabalduko dugu. Galderarik hasteko. Nik dakar bat. Ez du ematen 90.000 euro hasteko, ez da kapitala handia produktu osoa izateko. Irabazi dituzue sari batzuk, ez? Seguramente Esperri edo beste hori, baina izan dezue Business Angels o beste hori esan dezu guztu bukaeran sartu direla kapitala sartu dala, ez? Pizka baina ikusita ero, baina kapitalak, zu hobeto jakinko dezu, nahiko reazioa da, ez? Orduan ja produktu izan behar dezu, baina produktu izateko lehen esan dezun plastiko moldeak adibidez usurbidekoa,
adibidez, produktu osua ja kutxa hortan sartzeko, 80.000 eurokin ez zera llegatzen, ez da. Orduan, nola indezue finantza lortzeko? Bueno, alde batetik, sortzaileak bere dirua jarrezun, ez den gauza handia, baina, bueno, gutxinez pixka adazteko, baina segituan lortuzun txekinteka, Big Berlinanek kudatzen duena, eta beste laguntza batzuk. Batez ere, gobernutik, lortu zituen, gobernutik, eta baita foralduntik ere, lortu zituen laguntza batzuk. Ordan horrekin batez ere, diruri erabili zuen, batez ere, negozio modeloa ondo finkatzeko, modeloa aldatzen doa, baina lehenengo idoia ondo eukitzeko, eta gero ere prototipoak egiteko. Behin prototipoak egitezua eta azten zera lanean, oso garrantzitsua esan zen baita Perseo premioa lortu zuela. Orduan Perseo, Iberdrolaren premioa da, orduan horrekin ere Iberdrolarekin lanean hasi ziren. Orduan, Iberdrolarekin lanean hastean, klaro, Iberdrolak bi papelego edo bi rol zituen edo posibilitatea zegoen. Alde batetik inbertsioa egitea, baina beste alde batetik Iberdrola gure bestero izatea. Konpainia handi moduan. Orduan, besteroa izan ez gero, ezin zuen inbertitu. Orduan, ja inbertsioaren alde hori, deusatu zen. Baina besteroa izaten ere bai. Orduan, urte bete, egon ginean beraiekin lanean, eta hori oso interesgarri izan zen, ze, klaro, beraiek guk baina asko sobeto dakite, merkatuak zer nahi duen. Besteroak edo erabiltzaile finala beraiena da. Orduan, beraiek ideiak oso garbi zituzten, eta asko longo ziguten produktu asko sobeto definitzen. Eta gero ja nolabait hori jakinda, erresagoa da baita, hori jakinda edo hori gertatu ondoren asko erresagoa da kapital riesgo bat barruan sartzea. Orduan gure kasuan espresatu zen. Eta diru horrekin, gero laguntza gehiago, eta gero nola ez maiuekin, batera guren arte. Horrein arte bakarrik ampliazio bat. Bai, bakarra. Naiko markua, baina abere azkar bukatzen da. Orduan, baina oso garrantzitsua da gutxinaka, baina jutea, baina gelditu gabe, batez ere. Gelditu gabe eta gero eta beti trakzioa lortzen. Ez nolabait, esan dizudan bezala, crowdfunding kanpainarekin zu lortu egun, trakzioa, demostratu merkatuan produktu honek demanda daukala. Orduan nolabait hori demostratzen zuen horrela ere laguntzak lortzeko, inbertsoreak lortzeko eta gero ere mailegoak lortzeko. Eta gero mailegoak lortzeko orduan baita oso garrantzitsua da proiektua oso ondo definitu da izatea eta oso ondo defendatzea. Ze banketxetan, inbertsoreak zaiak baldin badira, banketxeak, denek ez zuten eta askoz eta komplikatuagoak. Orduan hor, lan asko egin behar da eta komunikazioa oso transparentea eraman eta oso nahi jendeak egitea. Azkenean, konfidantza oso da. Beste galdera bat egon Luistxo? Bai, galdera ondo kontatu da. Lehenenari irakutu manaiz, erosti ditzaket hardware hartuzkaren batzuk eta ezinbestekoa da zentralita, minimoa uste dut dela, zentralita bat eta entxufe bat emago, ezta? Zentralita beti. Bai. Horiek instalatuta gero, horre, supongo, kajan edo dagoela zentralitaren kodiguani web bidez konektatzeko eta esan nahi dut, web konexioa, web kontrola, web bidez edo app bidez, ez dakit apak dituzun ere hori galdetu nahi dizut, web navegazioa dan edo apak dauden. Hori arpidetzari gabe da, funtzionatzen duen bitartean, nik arpidetza bat daukat hortikan kontrolatzeko. Hori. Guazen gara premium modelo bat egin. Premium, edo inolako ordenketarik egin gabe. Softwarearen aldetik eta nolabait sistema kudatu izateko. Gero, beste zerbitzu batzukin hasiko gera, eta hori egian premium izango dira, baina nolabait zerbitzu basikoak
sistema erabiltzarenak horiek ez dira ordenduko. Orduan zuk paka erosterakoan, egiten zuen lehenengo gauza da, zure ordenadora joan, eta web bitartez fitxa bat bete. Fitxa hori betetzean, lortzen duzuna da erabiltzaile bat sortzea eta pasaitze bat. Horrekin gero gate erasoaz, eta zure erabiltzailea sortzen duzu. Eta orduan ja dena konektatzen da. Behin zure gatea zure routerrera konektatuta dagoenean, dena ja automatikoki hasten da. Eta, telefonerako baita apak ditugu, orduan, Google Playera joan, app hori jetxi eta listo. Baina inongo ordenketa dizen baino bai. Ibadaka galde bat, ez dakit planteatu duzuen API irekirik, sistemarekin lotzeko APIrik garatzaileak, erabiltzaile bakanak erabilian izateko. Justo horrekin gaude orain, horren gauden proiektuetako bat hori da. Esan dizudan bezala, guk hemen ikusten duguna da, kompetizio handia agora, enpresa pila bat daude hemen sartuta, baina enpresa hauekin denen artean nolabait kolaboratu behar dugu, bestela erabiltzaileek azkenean izango dituzte hub edo zentralita pila bat etxean, eta aplikazio pila bat, orduan nolabait lortu behar duguna da sistema desberdinak beraien artean hitz egin alizatea, ezta? Orduan horregatik gara API bat garatzen, baina gainera, API hori garatzen, enpresa handi batek eskatu digutu dago. Pentsa, ez dut esan zein den, baina pentsa LG antzeko bat edo horrelako batek eskatu digu API bat sortzeko, beraien sistemarekin lanean hasi alizateko. Baina izango da enpresa batek irekitakoa, ez da erabiltzaile. Nik instalatzen du bat jotxean eta nik jakarra banaiz. Saiatu nahitek gauzak programatzen, nire programazio propio egiten, adibidez nire kalendarioakin lotzen, nire kalendarioakin jakin dezake zegoetan mitiziko nintzen etxera, horrako aplikazioak. Momentotan ez, baina hori ja eratzen ez, baina teknikari bat izango dizu, baina... Ez da teknika kontua da. Eta erabaki estrategia kontua, enpresa handi bat izabaldu, Momentuz enpresa handi bati, baina baliteke gero API horiek ere erabiltzaile ematea horiekin lanean hasteko, baina API-a garatzen ari gara orain, orduan. Gertatzen da hemen, nahiz eta estrategia bat izan, gero ere merkatua nola sortzen ari den oraindik, askotan erabakiak martxan hartu behar dira, ezta? Eta egan egin ez behar duzun gazta bat, azkenean egiten zuen. API-aren ideak genukan, baina enpresa zitzaigun API bat eskatzen, edo pentsa Amazonen historia bestela, ez da, ez, Ameriketara, hemenik biurretara jungera, batean, Amazon dator, azten da eskatzen, jungera. Gazta horiek ere oso flexibileak gara, oso flexibileak. Nik kuriosia ez, crowdfundingekoa Amazonenak arrekutzea, baina $1.000.000 zeman margen gehitu. Dena zuentako dago, kasu horta? $1.000.000 horiek, eta banatu behar ez errekin, dena zuentako? Nola, ez baina crowdfundinga ez du Amazonenak egin, Ez zibioarrik zetzen, nahi gehiago flipatzen dit, hori dana lortu izanak, hilabete horietan, crowdfundingen du hori, Amazonek deitza baina ez nahi zut beste egin gatu nahiz. Azkenan zenbat kot saldu behar dira hori dana ateatzeko. Ez? 500 pak, esan zen gutxu gara bera. 500 pak. Gutxu gara bera. Muy bonatzen baina haurik. Ez nahi zut. Ondo ulertu badet, diru hori zuen jasatzen dute. Bai, diru hori kumparatzen. Indigogok zati bat ematen du, baina eguneko 0, ez, eguneko 3 edo eguneko 5 bat ez kumparatzen, baina beste guztia guretzala. Diru hori gero, inbertutu genuen, produkzioa egiten. Gero, eman behar diete produktua. Gero produktua eman behar dugu, noski, hori ez da... Dirua guretzat, poltsikora eta gero... Bosteun bider dirua, eta gero gueta behar diete. Hori produktuaren alde da. Crowdfunding kanpaina batean gainera, diru helburu bat jartzen da, proiektu bat erronek ateratzeko, baina bakoitzak jartzen duen dirua,
Ni ez nola eta esaten dut, bueno, nik 30 euro jarriko ditut, besteak 40, besteak 100, hor ja pakete batzuk daude, gure kasuan 4 pakete zeuden, bueno, matematika guzti, baina pakete konkretu batzuk daude, produktu batzukin prezio bat utzako. Orduan bakoitzak nahi duen paketea erosten du, eta gero pakete hori edo pakete horretan dauden produktuak zizkila. Gure kasuan ere adibidez kamisetak bat eurko kamisetak. Bueno, bazte egoen jendeak gian ezin zutela 100 piko euro gastatu, baina, bueno, guztoko zuten kanpaina eta nola bai, apoiatzen ez zuten, ezta? Eta orduan, kasu horretan, batzuk kamiseta bat erosi, edo horreko zen. Horrik egin dezuenean, badagoela kaos bat, enpresa asko zein da proposamena batio aldetik, bai hardware aldetik, hau da, ez da ezer teknikoa, eta software aldetik. Hardware aldetik adibidez, erabakiko dugu edo erabaki genezake LG-ek edo beste norbaitek hartzen duen estrategia, gure protokoloak eta hori, Zigbee aipatu duzu, baina bai, eta software aldetik izan daiteke zergatik ez batu SmartThings edo IFTTT bezalako proiektuekin. Osea, zein izango da, kaos horren barnean, batiok hartu lezaken estrategia hori saiesteko. Gure estrategia izango da beti erabiltzaileei edo gure besteroi laguntzea. Orduan, beti goaz bilatzen nolabait flexibleena dena. Guk bai nahi duguna da gure erabiltzaileek gure hub edo gure zentralita erabiltzea. Hori bai, azken finean, zentralita daukanak bestora dauka. Baina gustatuko litzai guke zentralita hori prestatuta egotea beste askorekin lan analizateko. Horregatik API-arena eta horregatik ere ez dizuet kontatu, baina gure hubak edo gure zentralitak USB portu batzuk dituzte dauzka, ezta? Eta hori zergatik, ze orain Zigbeerekin lan egiten dugu. Zigbea da, esan duzu eta lehen, ezta? Bluetooth bezalako bat edo Wi-Fi bezalako bat. Baina pentsa datorren urtean, Thread datorrela, beste protokolo desberdin bat. Edo lan egin dugula, beste apagailu batekin, edozein beste protokolo batean datorrena. Eta protokolo hori ez daukagu oraindik gure jaban esatuta. Orduan ez, egin dezakeguna da, pintxo bat jarri, Wi-Fi pintxo hauek bezala, kosta bera, baina Bluetoothakin, adibidez, 3G-arekin edo ez gauzakin. Orduan beti izaretzen gara fleksibleak izaten, batez ere oraindik estandarik ez dagoelako. Orduan, zerbait oso konkretura baldin bazoaz, merkatutik kanpo gelditu zaitezke, eta ez du enpresa bezala bakarrik baizik eta baita ez du erabiltzaileak. Osa, hau da, VHS eta Betamax bezalako goratzen zeate? VHS eta Betamaxen historia hau. Jendeak erostu zituela Betamaxak, baina gero zeuden pelikulak Betamax sisteman ikusalizateko eta. Hori da nahiz duguna. Ez duguna, norbaitek gure sistema erostea, eta hemendik 5 urtetara, sistema zakatera dut, posa behar ez dira. Bakarra duzue potentzia batekoa edo potentzia ezberdinak, nola? Eta berdina erabiltzea bero gailuantzako edo telobistantzako? Eta ze potentzia du? Amaseian bero arte, Amaseian bero. Itxan ertzen ditugu aztetan postutako horrekoa. Labean intzatezu balio, ze badakit beste entxufe modela daukara, eta potentzia hor dagoen potentziaren nahiko altuagoa da, baina bestela printzipioz etxeko... Asko ere... Gehiago? Zalitek, zalitek. Eta gero, badituzu harremanak Goiener eta horako estudioetako komunidadekin? Gilaren batek izan ditugu, beraiekin. Bai, ideia dago, baina, bueno, harreman guzti hauek, denbora asko egon daitezke. Baina bai, ideia hor dago, Goienerekin egon bera bai. Baina gore? Uste bat dela, irakurtzen dura konsumitzen zu potentzia. Hori eta kontadorekoa berdina, datu berdina irakurtzen, zen beti dakatzen zuna, beraiei, ekoizlei oso garezketatzen zaila, kontadoretakoa irakurtzen. Badago, behatu ez du agarrotu etekena, igual, beraiei salduta datu horiek, egon daiteke beste... Bai, oso naldera.
hor, proiektu bat daukagu, proiektu bat martxan, Italian, hango energia ekoizle batek eskatu zigun, badizute orain, kontadore inteligentea ez, edo nintxoa dagoela. Eta kontadore hauek, Italian gutxienez, menzdakit, baina LED bat dukate eta seinale bat botatzen du LED-orek. Eta badirudi, segun nolako kontsumoa dago momentu hortan, LED-aren frekuentzia desberdina dela. Orduan, jarri genuen fotosensore bat, LED horren argiak edo frekuentzia neutralizateko eta frekuentzia hori kontsumoan virtualizateko. Orduan, horrekin egiten dutena da, alde batetik ekoizleak badauka bere informazioa, kontadore adimentsu edo inteligente hauek dira eta zuzenean daukateko konexioa beraiekin, baina nolabait gero beraien erabiltzaileei ere informazioa ematen ari dira. Nolabaiteko konparazioa emateko. Baina esan ez bat horrekin, zuzenean horrek irakurtzen duna, ez da nire kontadoreak irakurtzen duna? Printzipioz bai, errore batekin. Zuzenean errorari, behar ez dukun behar etxe irakurtzea. Ja, baina trampa egin zekazu. Zer pentsa, klaro, zuk bat jartzen zu, bale? Pintza batekin. Bale? Eta horretan zuk zaude, pintzarekin, zure kontsumekin, eta horra saltzen dira. Baina, klaro, gero etxera zoaz, pintzak etzen dizu, eta ez, boste egunetan, kanpoan egon nintzen, eta dena guztiz, geldituta zegoen, dena itzalita zegoen, orduan, klaro, trampa ere hor dago. Ez, balio daiteke, konparazioa egiteko, hori bai, horretako bai, eta egiten ari da. Elektronika munduan, konponenteak asko sartzen dira eta zuek hardwarea eginez, nola montatzen zarete obsolescentziak eta nahiko zaila bat. Nahiko gora da. Bira, gertatu zitzaigun. Hasi ginen txip batekin lanean, Samsungeko txip batekin, eta batean azaluztan berria, esaten zuna, txip hori ja deskatan botetan zegoela. Desastre mundial guretzat. Baina, gero ja ekoizleekin ez egiten eta bar, esan ziguten. Lasai egon, txip nahiko daude, oraindik merkatuan, eta guk oraindik estok nahikoa daukagu, urrengo urteetan guk egingo dugu produkziorako. Orduan, hala ere, aparabil hori zentralita dena, hori beste proiektua daukagu, zentralitari aldatzeko. Eta hori txip hori aterako dugu. Beraz, bai, arazteko eta gara. Arazo guztien artean, beste bat. Bai, esan duzu, gehiena hemen ekoizten zutela. Bai. Eta orain pixkate plaza hondietara botatzen izatela, Amazon eta horrelako hitzekin. Uste duzu, hemen mantentzeko gaitasuna izango zutela hemendik aurrera? Momentuz, gaitasuna ez dugu, bai. Beste gauza bat da, agian nolabaiteko merkatutara juteko, hango merkatuek exigentzia bestela jartzea han ekoiztea. Baina guri pentzea hemen jarratzea da. Kosteak gutxi gora bera berdinak batetan dira, eta bat, nahi hau hemen jarratzea. Zer azken finean, niretzat asko zea da, autoa hartzea eta hemengo fabrikara jutea, dena kontrolatzea, Txinan egon arren. Horrean bai, zaitzen egin da hori egiten, eta, harindik ere gure volumenetan, asko zoetu iztetzen da hemen egitea Txinan egitea. Baina, ikusiko dugu ere, gero estatu batuetan volumena lortuz gero, usten digutela. Zure hor politikak aldatzen asko aldatzen dira, barruko produktua kontsumitzeko eta bar. Termetan ere gauza berdina gertatzen ari da mundu osoan, eta ikusiko dugu. Baina ideia ez dugu hori da. Kodak eta katxarrek asko konsumitzen dute beraiek, bat konsumitu pilakin, baina gero entxupatua da Tijuana, hori ere ikusi daiteke deskontatu ditena gero softwarean. Hori ere kontatzen da, kontsumo bat egiago da etxean. Zenbatekoan oso gutxi da, gehieta azken finean, nire ordenadore bat da eta horrek ez asko kontsumitzen. Normalean pantalla itzalita dago, orduan kontsumo horrez babila. Gero, beste paragailuak ikusten duzu, pilekin doaz, orduan kontsuma oso da.
Eta podaren edo entxufaren kasuan, gauza bera, gertatzen dena da, nora entxufe batean dagoen, horregatik jartzen dugu, horrela. Hala ere, poda, segurazki, pixka gehiago kontsumituko du, ze aldi berean, seinale errepikatzaile bat da. Hau da, askotan gertatzen zaigu, ezta? Etxe handitan eta bat, wifi az dela izten. Adibidez, bi pisutako etxe batean, wifi agian beko behan dago, eta ordenadore bat, goia daukagu. Orduan, egiten duguna da, poda hauekin, errepikatzaile batzuk dira, seinaleretzat. Orduan, kobertura hobetzen dugu, etxe bakoa. Baina, kontsumoa, zigbi jarri genuen horregatik, kontsumoarengatik. Bestela wifi agian errezagoa da egiteko, baina wifiak asko gehiago kontsumatzen du, horregatik eskatu dugu wifiak, oza, zibia. Beste galdearik? Bueno, ordu ere beteta dagoago eta honekin utziko dugula. Honekin bukatuko dugu honako 10. betorra hau. Eskerrik asko agutu horretik, eskerrik asko Telmori, eta baita Miramar enpresa digitala, Hernaniko udala, berria eta kozintas enpresei. Horrengo bekien ikusten. Eskerrik asko tortzea batean.